Unai Lasok Iruñeko Lopez pilotalekuan elkartu ditu kazetariak, umetako oroitzapen onak dituelako eta atzo irabazitako txapela berreskuratu nahi zuelako. También pues para que me diera él la chapela, que se la llevó él. Aurrelari nafarrari ez dio denborarik eman, finala ikusteko. Besarkadatik besarkadara ibili da partidua amaitu zenetik. Azkenean afaldu genuen, jorra egin dugu eta gaur berriz lurrera etorri eta partidua ikusiko dut ezaki noiz. Oraindik unkituta bereziki harro dago unerik zailenetan buruz eusteko gai izan zelako. Momentu txar asko partioan zehar, pentsamendu txarrak, baina azkenean sinistu behar nuen ez, azkenean partioa irabazi nukela eta egia esan oso pozik. Malkoi eutxi ezin da amaitu zuen Bizkarretakoak. Orain 2 urte berak eman zion amaiera Baikoren lehortari buruz burukoan eta 8 urte geroago Lauterdiko eman dio enpresari. Gehiegi ospatzeko denborarik gabe bihar binakako txapelketaren aurkezpenean egongo da. Opari handia, ez da oparia, lan asko dago atzetik, baina igual inguruntzako gehiago ez. Nirentzako baita ere, baina momentu txarrak pasaitugu denok eta denontzako. Urterdian 2 final jokatuta eta Lauterdiko irabazita Unai Lasok atzean utzi du mokorreko lesiolatza. Gerokoak. A los 40 o 50 no sé cómo estaremos, pero cascaos seguro.